Eta hitza hitz, hemen daukagu orain gurekin David Rodríguez Peña. Zer moduz? Oso ondo. Bueno, gonbidatu zaitugu, nola ez, asteburu honetan, ez, egingo duzuen trikitilarien topaketari buruz hitz egiteko. Hasteko, nola bururatu zitzaizuen jadanik da laugarren edizioa, ez? Hoi da. Nola bururatu zitzaizuen, ekimen hau antolatzea? Ikusten genuen beharra gure eskualdean, hainbat trikitilari eta pandero jole zeudela eskualdean, baina gero kaleetan ez zirela, ez zirela irtetzen gure kaleetara jotxera eta orduan ikusi genduen beharra, hori, alako zer antolatzea, hori, animatzeko bai trikitilari eta pandero jole guzti horiei, hori, gurekin jotxera eta hori izan zan pixkat gakoa. Eta urte hauetan zelan joan den parte hartzea, ditu den, edo jende ezberdina agian batzuk agertu dira urte batzuetan, beste batzuetan beste batzuk, ez dakit nola ikusten duzuen. Bueno, egia esan da ondo, baina niri beti gertatzen zaidan azkenean da beti espero dudala pixkat jende gehiago, porque azkenean badakit daudela ondino trikitilari eta pandero jole bexente gehiago ondino gure eskualdean, ez direnak gerturatzen. Eta horren aldetik, hori, pues nik luzatuko nahiko nioke, hori, gure gonbidapena eta hori, bai aurten, bai jeitxiala pixkat parte hartzea, ez dakit azkenean, pues hori, aurten ospatuko dugu Artxiniegan, hasiera baten ospatuko genuen Okondon, baina jarri ginen Okondoko udalarekin harremanetan, berez bidaliko zidaten dokumentu bat hori bidaltzeko baimena eskatzeko, porque guk eskatzen duguna da udalei, azkenean posible baldin bada, hori espazioaren bat gu gero baskaria egiteko. Osa, beste guztiaiak gure kontu egiten dugu. Eta berez bidaliko zidaten, dokumentu hori edo bidaltzeko eta ez zidaten bidali, itxaron nun, idatzen nien berriro, ezer, eta orduan, pues, erabaki gendun lekuz aldatzea. Eta jo gendun Artxiniegako udalerrira. Eta zein da hor plana, Artxiniegan apolotegitara haua, non batuko zareten, non egongo zareten? Vale, Artxiniegan, ideia da gelditzea eguerdiko 12etan frontoian, egitea kalejira bate herritik trikipoteo baten moduan edo, eta ordu beterdiak aldera, gerturatzea igerilekuetako jantokira, eta bertan, baskaria eukiko dugu, eta gero horren ostean, baina izango da pizkat, sobre la marcha, oza, ez dugu eser zehatzik, baina, bueno, ideia da berez, hori, egitea kedada eguerdian, eta egitea pizkat trikipoteoa. Eta hori, gombiatzen bai guztioi, badakit azkenean jende asko agian ez datorrela baskaltzera, baina badakit bai, gero naiz eta baskaltzera ez gelditu, badakit baten bat etorriko dela jotxera. Badago aukera, ez? Bai. Trikitia edo panderoa jo nahi duenak, badauzka bi aukera, ez? Edo guardian batzea frontoian, edo gero arratzaldean joatea. Bai, hori da, osea, edonor dago gonbidatuta, berdin dio jo edo ez jo, osea, edonor etorri daiteke, eta hori, bai eguerdian, bai arratzaldean, nahi duenean, osea, eguerdian etortzen bali bada, hori, 12etan frontoian egingo dugu kedada, eta arratsaldean baldin bada, bertako jantokian egongo gera. Eta berez, zein da dinamika, ez? Batzen zarete erabakitzen duzue guztion artean, ze abesti joko dituzuen, edo nola? Hori da. Azkenean dau jende hasi berria dana edo, pues azkenean saiatzen gera guztio joan ditugun abestiak, hori, ez egoteko inor begira, ez zer, orduan, pues, egon behar bagira errepikatzen abesti bat 10 bider, 10 bider errepikatuko ditugu, osea, ez deko guinungo arazorik. Osea, gure ideia da ondo, gure proposamena da azkenean ondo pasatzea, eta trikitilari eta pandero jole horiek, kalera irtetzea. Eta ez dakit, jadanik 3 edizio egin dituzue, fruituren bat eman dute topaketek, ikusi duzuna egun horretatik haratago agian jendea batu dela, edo elkar ezagutu zaretela agian ez ezagun zineten batzuk, edo nola baloratzen duzu zentzu horretan? Bueno, ikusten dena da azkenean gutxi gora bera beti biltzen garela azkenean berdinak, eta egia esan da
gehienak ezagutzen ditugu ja gure artean, orduan horren aldetik, ez dago. Eta adibidez, aipatu duzu ez, badaudela trikitilari asko, baina asko ez direla hurbiltzen, zure ustez agian trikitilari batzuek ez dutelako ikasten edo publikoan jotzeko, baizik eta euren zaletasun moduan edo nola... Pues nik uste egongo dala denetarik, bai jendea azkenan, ba hori, pues lotxaren kontua eta daukana, eta ez duela nahi kale irtetzea, eta beste batzuk, pues azkenean, pues ez direlako etortzen, pues ez direlako etortzen, osea, ez dakit zehazki Mhm. Eta, zergatik. eta hori, orokorrean zenbat, adibidez, edizio honetan zenbat batuko zarete, bazkaltzeko, ez dakit, karo, Vale. beste ekintzetan, ez dakit. Bazkaltzeko aurten 27 izango bera, eta hori aurreko urteetan egon gara beti, ba hori, 30, 38 inguru. Osea, Mhm. egon gara tarte horretan, loniko gorik, aurten badakit azkenean eguraldi ona dela eta jende deixente, pues, bai jungo dala kanpora, eta orduan, pues, ez dela etorriko, osea. Mhm. Baina, bueno, Mhm. egia esan da ondo, eta pozik. Mhm. Eta printzipioz hori esaldu duzu. Goizean trikipoteo bat, Baskaria, eta gero arratsaldean noiz arte luzatu zaitezkete edo ez daukazue beste urte batzuetan Bueno, pues beste urte batzuetan, azkenean, edo bai ekin genunean, bai lehenengo edizioan izan zenean Laudion eta bazkaldu genuela hemen karrikan, bai ostean gero jun ginela el Laudiotik, buelta azkal ematera, eta egia esan da bai luzatu ginela esente, oza, 12 ordu batak arte, bai luzatu ginela, udaltzainengoak etorri arte, justi, guri, bori, tokea ematera zeudelako bizilagunak ja deika. Baina hori, normalean, 10 aldera edo, bai. 10 arte, gaueko 10 arte edo, bai egoten gerela hortik. Ondo, orduan, ba, ez dakite zerbait gehiago, bueno, zerbait gehiago, zure kasuan adibidez, zergatik erabaki zenuen trikia edo panderoa jotzea, eta zergatik zure ustez da, ez, garrantzitsua, ez bakarrik jotzea eta ezagutzea, baizik eta batzea ez dakit, ikusgarritasuna ematea. Bueno, niri da instrumentu bat azkenean betian ikustatu zaidana, eta hori, eta da azkenean gure kultura be bai, eta hori pues, sustatzea, pues, azkenean nik uste oso garrantzitsua dela. Eta orduan, pues hori, nik nahi dudan azkenean da hori, bai ikustea jendea honekin jarraitzen duela ez galtzeko. Mhm. Eta ikusten duzu belaunaldi bat atorla atzetik, edo? Bai, oza, nik uste jende desente dagoela ikasten, oza, ikasle pilo bat daudela, eta baina hori, oza, bultzatu behar ditugu bai ikasle horiek, gehi bere gurasoi, porque azkenean umeak direnean, azkenean batzen diren edo ez, erabakia dago gurasoengan. Orduan, ba hori, bultzatzeko, bai umeak ekartzeko gure zeretara, eta Bai, eta hartzeko ohitura, ez? Jotzeko hori da, kalean, hori eta da, hori. Bueno, ba, orduan, larunbat honetan ez, daukazue hori da. hitzordu hori, dagoena irekita parte hartuko duenarentzat Baskarian, baina baita ere, gurasoek eraman ditzaten euren seme alabak, edo trikitilari izan jaioak edo hasi berriak, ba, jotzeko zuekin, ezta? Hori da. Vale, ba, mil esker, David. Ba, mil esker Espero zuei dugu be bai. arrakastatxoa izatea. Kezkatuko dizkizugu bideoak edo argazkiak. Oso ondo. Orduan, espero dugu webgunean ere horren berri ematea. Vale, eskerrik Eta, asko. zuri, eta Daviden ostean, bueno, ba, bakarrik zaigu agur esatea. Eta, bueno, gogoratu, bai asteburuan egingo dena, agendan topatu dezakezuela, baina uste dut, kasu honetan, topaketa nagusiena dela, edo itzordu nagusiena dela trikitilarien topaketa, gogoratu aiaraldea.eusen ikusi dezakezuela agenda atalean, eta nola ez, egunerokoan sortzen diren albisteak, ba, izan azken aldian maderas de jodio, edo tuboseko egoera, ba, webgunean ere izango duzuela. Besterik gabe, gogoratu hurrengo astean, ordu batetan ere berriro izango garela hemen, eta bueno, ba, ohiko eredua jarraiki, ba, izango ditugula ere udal ordezkariak, eta, bueno, ba, herri euneko norbait. Laster arte.